Miren, gaztañeganeko sagardoi. Talenengo gauza esan dio dena, enekori, ikusi ginenien, ze auto pari egin dio zuen zeuen buruari antzeslan honekin. Eriotza bikoitza antzeslanari buruz hitz egin behar dugu. Hala da. Bai, egoistamente. Vamos, baina marabila bat izan da. Egoistamente. Prozesu luzia, potentia, baina opari handi bat izan da guztako. Bai, geunkan gogoa handia batera lan egiteko, eta gainera topo dugu ekipoa superpolita, gai bat asko ikutzen gintuena gainera, bai. Eta lenguaje bat ere bai, ez da? Ta... Propio bat azeguna, egia esan, izan da benetazko lan prozesu kolektibo bat, baina egitan. Bi aukera da, plano guztietan batera gertzen zarie, hain pegata basoz, berengan inbialzera jarri, edo nantza usatzen banakako korteak hartzen. Baina hemen erdizien emoten doi aurkezli, lanpostu kendu biotu. Kontuz, kendu ez konpartitu. Vale. Osagarria gara. Aprobetxatu eneko. Beti osagarria. Osagarriak gara. Ez gara kompetentziz, Bueno, azeparia. Pelikuletik dator, handiatik dator, zeure urtie esaten gabiltzena. Gozatzeko urtie, hemen, hau, sortie beba dagoelako honen atzien asko, langileek bazarete. Horren duderik ez dau. Naiz eta lan egin, apurtxuet esan duguna hor. Ez dau zure esku profesio baten, arrakasta izan, jarraipena izan, ez dakit nola deitu horreri, ez talako arrakasta bez, bai jarraipena izan eta honetatik bizi. Pelikulek, basabiltzate, ez daube bai, miren, ja gertatu zan guztiarekin. Bai. Egingo dugu egun baten berba horrena be bai. Egunen baten. Eta musika eta beste proiektu batzuk, baina antzerkia beti, bihotzean, telebista be bai, baina antzerkia beti. Bai, telebistan, gatozerako biak. Oinarria antzerkia da. Eneko antzerkia da, Miren antzerkia da. Bai. Eta are gehiago, niretzat Miren, eta hoiz jako gustauko, eta jo ingono, baina erreferente bada gainera. Ez? Ni egia da. Karo, zarraza da dako. Eta hini izan dugu berba honetaz gainera, baina ezke egia da, urte pilo badoi, eta esan duzun gai hau estabilidadiena, eta hainbatetan berba indogu, ez? Orduan, Mirenek ni baino beto daki zer dan hori, urte gehizio da duzelako, ez beste ezer daitik. Eta niri gainera artistikoki asko interesetan jaten sortzaile bat orduan berakin lan eiti eta topetie puntu komun pilo bat ulertzie eta gero gure lanien batzutan topatzen dozuz lankideek konpartitzen dozunak artistikoki edo proiektu bat, lan bat eta beste batzutan jaiotzen da derrepente paralelamente ere konpartitzen dozula bizitza eta keskak eta ilusioek eta prozesu honetan hori egon da. Eta lagun honenak agertzen die. Lanien bai, lan batzutan bai. Kristono parila da, hori zoragarria izatea. Eta gu gaina komentatzen genuen, ze arretxe izan zen, sekula lan egin gabe elkarrekin, bapatean, holtza gainean jarriz, izan da prozesu bat zerotik hasi gehana, gaiak ematen zizkiguten, eta sortu behar genuen guk, improvisaziotatikan, guk, osea, gure bizitza biatu dugu, vamos, une oro. Biluzik. Biluzik, eta zen, tata oso erraz. Konexio bat, segituan. Eta hori, jo ez genak igun. Bai, egia da... Horrek konexioetan ikuste, kasunetan nabaritzen dugula, publikoen gauzenak esaten zune. Ez dau adinik, ez dau neska mutil, ez dau gustorik, lagunek garanien... Konten horrek. Egize da, lagunek garanien edo gauza berdinekin disfrutatzen dugunien, honekin disfrutatzen dugu, benga, zeuentzat, opari bat. Zuek disfrutatu edo ez? Bai, guri ere, igual, ikusle moduan hori gustatzen jaku asko ez da. Ikustera zoi zenien antzerki bat, pelikula bat, esati Jose Opari polita. Eta zentxazio hori sortzen dutuna ezagutu nahiko nahiko nena atzien dauen idazli edo... Leuke imaginoko zer sentiduara zirozten, ez da? Ez dakit gure obrakin hori lortzen dugun, batzungan igual bai, baina bat etorten jatzunien hori esaten, eta beste aldi, prozesu horren beste aldien jartze zarenien, oso polita da. Eta gainera, egiten duzun horrek, betetzen bazaitu, doble premio, ze ikus lientzazari bat izango da, baina guretzat eman aldi bakoitza esaten genuen, ezke desiatzen gauz, eriotza bikoitza behin eta berriro egiteko. Errealitatea eta fikzioa, ez dakit, noraino, nola sortu duzue, holtza gainen, eszenografian, zuek ezin bada kontatu esan hilaski zildu, eta nire zintzen nahi. Zango dugu. Bai, bideoaren esangot irakurri dudalako ja. Esan behar duzu, zazpiter dugu daude horte, die, vamos. Hori da, bideo batekin egiten duzuen lan, nola lortzen daunelako kontu bat, gero laguntzera eskatu zen dutelako, augustia bian jartzeko. Ez da errez antzerki egitea.
Ez, ez, baina ni gustut hor elementu fundamentala izan da nortzuk elkartu garen. Beti hori izaten da azkenean. Elkartu gara azkenean, bueno, egunerokotasunean eneko eta bio geunden, Jon Ander Alonso kanpotik begira, Mikel Zumeta Gidoiarekin, zazpiterdikoak izan direla, bueno, guretzat zenbatetan aipatzen dugu, ze importanteak izan bai. Diren prozesu honetan, zeren da, oza, bikote bat da, David Aguilar eta Pello Gutierrez, talentu izugarria daukate, sensibilidade brutala, bai antzerki zein audiovisualetarako, eta gu izan da, pasada bat, Gehian Urtiz bere arropetan, Paula Olaz musikan, bueno, Arantza Flores argian, norbaite falta zait? Mikel Zumeta dramaturgia, bai, eta escenografia hori... Álvaro Ledesma. Álvaro bai. Ledesma zoragarrian ere. Ordu izan da talde bat? Esaten gabiltzana fikzio errealitatetik gogo eta egingo dugu, jo lastu egingo dugu. Bai. Ze onda aurkeztu da, bai. Ze onda. Argentinin antzarretako eta mexikanuna honek. Bai. Okertzen nabil edo ez? Ez, ondo nabil. Ondo nabil. Ondo nabil. Ondo sabiz. Eta zemon aukeri ez bestelan, osea, ospain biku. Xo zino no me po kaxar, eh? Zazin no me kaxo, pelotu da. Oso zaila da Argentinuna, itxe, zuk asko zer... Eta oso ondo iten da. Zuk da. Hombre, nik esaldi bakarra esaten dut mexikanos, baina honek deko, osea, indar bat Argentina. Nik uste dut beste bizitza baten, lehen harimataz buruz ibili gara batean, hau, Argentinia izen da. Beste bizitza baten zer izan zari, Nik ez... Nik... Ja, ez tegea, maten du poluan gogela. Ja, egia da, ezken man aldia nolan da, improvisazio momentu piloa dauz. Nik pentsau izen dut nien, eta horri buruz egin dugu leko berba, nik beti pentsatzen dut norbait txarra izan dana. Bai, Bai. Zeusen hono gehizat itxugaz. Edo horregaitik, baina horregaitik... Kompensatzea. Kompensatzera. Esaten dut, nio hemen... Bitxero nola ditzen. Zorreina... Zure oso mistiku ez ara, ez da? Ni anabo, lehena gitzionez. Ez dakit, baina... Bai, non horreta, nahiko urrutiku eganera imaginetan dote izena zela. Baina ez dakit, gero desmontetan dutu segidun esaten dut. Ez. Gustatu zait gauza bat egaitxik. Eriotzari buruz hitz egingo dugu, baina eriotzari buruz hitz egitea, bizitzari buruz hitz egitea da. Hala da. Azkenean, eske gaina, bueno, guk prozesuari ekin genionean, Jonek ekarri zigun liburu tibetano de la vida y la muerte, ez? Eta da, ikuspegi budista bat, zen bera. Ikuspegi budista da azkenean, eriotzari beste ikuspuntu bat ematen diena. KitKat, aktoriek zoratut ez hauzie. Zue! Itxi! Kristen dugu. Zoromen hona bai zoratut ez hauzie. Ez dugu asuntua. Orduan, kontua da, ja liburu horrek plantatzen zuen bizitzaren eta eriotzaren beste ikuspuntu bat. Eta besteak beste plantatzen zuen guk antzezlanean esaten deguna, ez? Nola baita egunerokotasunean eriotza ekartzen baldin baduzu gehiago, presenteago egiten baldin badiz duzu, ze errealidade bada, beste modu batetan biziko zara baitare, ez? Bizitzarekin beste harreman bat izango duzu. Eta orduan, babai, eman digu lanak berak ere ausnartzeko horren inguruan, baitare planteatzeko eta birplantatzeko norberak ze harreman duen eriotzarekin, eta niretzako oso baliogarria izan da, zenik adibidez lehen beldurritzela nion eriotzari, eta konturatzen naiz, bai, gero eta gutxiago, osea, impactatzen duen zerbait dela, baina, bueno... Eta dan hori ondo datorkigun ariketa alde horretatik, ez da, eta ez da momentua bizi karpiden dana utzi, ez, baina momentuek aprobetxa, benetan, bai. Bizirik gauden artien. Bai. Gero azkani noso laburra da oso topikoa dana, baina egia dabe, bai. Bai, hori... Orduan, momentuak aprobetxa alde horretatik, gogoetea bai. Egin alde horretatik, bai. Gure superdramak eta dramoiak gure estatu landarie... Bai. Klaro, psikologo argentino eukizu. Hauri da dana, hauri da, hauri da dan. Euskalduna izan da. Gertatzen dien dramoiak, dramoiak direlako. Bai. Bueno, ba, balioak endut, indarrak endu. Bai. Azkenin, bai. Beste helduleku asko zerra dut hauzelako nari baino. Beste gaurri jartzia ez, baina esatia askotan erresa eta joitxia, ba, bakigu ez, beste bide badala. Baina bai, horti dihu asuntuan ikuste. Eta norberak eplantatzean dik zer nahi dut, zein da nere bidia, nola egin hori, eta horri ere zintzua izatia. Bai, nik uste dela... Nortaz zinguratu. Bai, bai, duda barik. Bai. Dala, eraberien, zelan... garrantzia kendu dauza bati, balioa irabazteko. Osea, pura rollo hori da, ez? Bai. Esatie eriotza, bueno, ba, hemen dau presente, bizier, eske, egia da, ni biharri hilein alnaizela, ez da, bai. Kotxe hartute oin. Eta oin esaten duen modu superficiala baten, baina benetan, jarrizkero horretan pentsatzen, de repente, bizitzak be, garrantzia kaltzen dauzen zu baten, baina balioa irabazten da, esaten duzu. Eske, hau da, hau benetan pasako alda, orduan esaten duzu. Eta ni bilibinaz, hau isiltzen, edo hau ezeiten, edo ez dakit...
Es, hombre, o sea, egin gauza. Irudiri begiren hau. Nahi, ez dugu komentatia portxuet, antzeslan azeri buruzkudan, ez dago aukera askorik ez antzeslan ikusteko, ez da hain errez hau guztia egitie, orduen nondik ibiliko zarete, eta zergaitik animatu etxien baten bat begire badau, ona urbiltzen? A ber, datak, martxuak 18 horereta. Bai. Apirilak bat Hondarribi. Bai. Apirilak 13 Barainain. Aha. Maiatzeko 25 Durango. Aha, ez daki, ez daki. Lasai, aha. Barkatu eskerrementari gaz nahu, barkatu. Barkatu, ez daki zaz nahu hien. Bueno, lasai, Durango maiatzia. Durango maiatzako 24 uste dala. Eta, bueno, eta koien guztia, favore. Pillo bat datoz. Pillo bat datoz. Bueno, oengabiz agenda konpontzen. Ez, osea, antzokiko jentia deitu obri eitio gure dugulegu askotan. Bai, benetan, oso ondo pasatzen degula. Jendia zen guztuak atzeala. Benetan, oso... Eta hain drastiku obrie, barri asko iten dabil jentie, guko zondo pasetan dugu, eta... Bueno, dauzen eman aldi honetara, inbitetan dugu jentie, hori dudabarik. Irudia izak ikusitxe apurtxuet, eta datorkeite gaztezenan ikusteko aukera izan genuen, hor berbegin esaten gabiltzen hau kamararekin grabata dau, telebista bidez eta ikusten da, hor zaitzen zuen ilkutxe edo Auskalo Zerdan edo bizitokia. Gauza asko batean, bai. Lehen esan duguna, oso teatreruek zari ebizok, onerako, elementu teatralak, fizikoa, fizikoa lantzen zuie? Bai. Miren, oso ondo lantzen zu fizikoa. Ezkerrik asko. Bat ez de Mirenek, baino asko zobeto. Egize da? Bueno, neko. Osagarria gara. Obabakoaken zuen alde fizikoa oso ondo da, baina Miren duna bakarrik hau ezabaltzeko da. Miren beti oso fizikoa da. Eta dantza egin. Jaso beloria. Erreferente bat. Dantza erakutsi. Segi aurrea, segi aurrea. Beti kontuten zuztitizek, kontrolatu zara, oakken amen be bai? Bai, oakken be bai? Etzan beha beste bazan. Lander zan, ez? Lander zan. Bai, honek astalagaz be bai, zehozer. Ah, bai, kontaktu beti. Ni fijatzen nahi, ni fijatzen nahi horretan beti. Azala gara, azala gara. Ni fijatzen nahi horretan gauzetan. Bai, bilizari. Guztetan jatzen. Bai, bai. Gu be bai. Bai. Gu be bai. Eta fizik horretan eta dantza egin da momentu baten gogoeta egiten, ez da? Zerreza dan zulora, jeusti eta zezaila izan daiteken zulotik ateratzen. Eta hori guztia, ba antzerkiaren bidez eta humorearen bidez, ustez, eta azaleko kontuei bidez, eta gorputza adierazpen hori, zer behar dau antzerki obra batek hortu ditu galderia purtsu bet. Kantu ezagunak beba, ez dut esango ezer, eh? Kantu ezagunak, dantza, fizikue. Azkenien, zulo bat eroberik ez dau, ez da? Zuluen erortzen zara, aldu egin testu asko neri buruz, baina ikusten mazu oso bizuala da. Bai, bai, ala da. Ze behar du antzerkiak zelan divertitzen zari ezuek, onelako gauza bat prestatzen eta egiten, hau zeuek sortu duzu, eh? Bai, ala da. Bai, nik uste dut esan dozunetik tiraka apur bat, zelan erakutsi momentu baten zulo batera jauzi eta jauzi da bien persona bat, zulorik eukin bariko holtzen, ez da? Ba, hortik eta emaitzara doien prozesu guzti hori, uste dut gu oso bero jartzen gaituela. Esatide, alik eta elementu gutxienakin, gure gorputzekin, eta horregia da Mirenek, kaina ondia daukala, ez da, zentzu horretan, eta imaginazio ondia fizikoki. Orduan, erronka bat topatzen dugu nien, eta esaten dugu ondo, ze holan indogu lan gainera, ideia bat geneukan, esaldi bat, ardura bat, eta nola eman forma, eta nola eman joko eszenikoa honi, ez da. Orduan, esatide, aiba, bueno, bi gorputz badaukaguz. Bideoa? Bideoa badaukagu. Hori da. Eta badaukagu eszenografia. Guazan jolastera, ez? Eta nik uste dut bi ontzako bihar dugula implikazioa, oza, gorputzen implikazioa bat, daukan obra bat, eta sorkuntza bat nahi dugu. Oinarritik ikasketa antzerkiko ikasketak dituzuelako. Eta hori desberdintasuna beste aktore batzuekin eta benetan nabil. Ba, izan handa. Azkenean leku desberdinetatik angatoz eta nabaritzen da, kointziditzen degunean, basetezu, ei, bagara famili berekuak, ez? Azkotan, intrusismora, jolastuarik etxai dalakon gustatzen niri askorik, baina aktore batek aurkezle lanak egiten dituenean, eta aurkezle hoi eskatzen digutenien aktore lan egiteko, nik beti zate dut, ezin dut? Baina bai bat eta bai bestia. Ezin dut, oso zaila iruditzen zait. Gua, eh? Bakotxari berana, baina alde horretatik, gure profesionetan, bueno, egin daiteke bide hori bebai, eta hor nabaritzen da, zuen aktorezena beste batzuk, bueno, azalekua beti, aztokiek. Ulertzaizut, bai, ulertzaizut, azkenean egia da, bueno, oitura da, urte batzuk dira, eta baitare ikasi dugu horreoten, hortik lan iten, eta gaina guri, beste lekua eta jondai, guri sorkuntzak, oso bero jartze gaitu, da gure lekua, da, aipatu dezuna, zero hortatikan, zehose sortzia, aktoriare implikatu dautia, sormen hortan, herramienta izatetik, aratago joan alizatia, gure egunerokotasuneko lana, horrek asko betetze gaitu gui. Bai, eta nik uste dut, gero,
eta oso zilegi da bat eta bestie, eta gu ere auskalo zertan bihurtuko gara, bai, bai, tatarteka izango gara, ez den izango hori da, gelditu nahi honetan, baina egia da, nik eta miren ere bai, uste dut, baina eskarela konformatzen testu bat esatiekin, edo personaje bat sortziekin, edo eske bier dugu, bestela nervioso jartzen gara. Bai, o triste. Bai, edo triste. Osa, bier dugu sortzi. Triste txarrau ganera nervioso baina. Bai, asko txarrau. Eta esati, ze guruagu kontau, edo ze nahi dutain edo, mirenek esate zaben, nik nahi dut gorputza sartu hemen, eta nahi dut, eta sartu dugu. Alde hon hori badaukalako, alde txarra izan alda, ba, igual ekonomikoki ez dela baldintza egokinak, emanaldiak, induguzela, zei emanaldi, eta hor gauzela, esperuen, ez dakigula ze pasauko dan, baina, akordatzen nahi zargi horrekin ez, mirenek, bai, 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 testua bai, baina gorputzakin nik zeo zerreiti nahi dut. Eta zuk agintzen duzu nien... Gorputza hartu hori, publiko hor bildu, ez zer zer kontako. Jolasan, bai. Zekeren jolasa ez, esaten duzun horretatik anaratago, ze testo oso importantea da, benetan, baina zer iragertatzen plastizidadarekin, gorputzekin, momentu hortan nola mantendu bizirik ez, hori askotan erronkarik handiena guretzako. Bizirik mantentzea, egiazkotasun hori mantentzea, ba, zirrar hori publikoari pasal izateko, eta gu ere zirrar hortan sartuta egoteko, ez? Hor gaude beti, hor leku hortan, ez? Spoiler bat egin dezaket? Bueno, kontuan eukia, osao, milioi erdi pertsonak edo ikusten du. Orduen, antzerkiko milioi erdi edo. Gara, hartxaldero. Orduen, horredena kontuan izan da, antzes lanien asko da. Eta txiste honena, hemen zapustu barik. Txiste honena eta ikue, non ezagutu die, eneko eta miren, irudia nahi da jarri, zuen baimanarekin. Benetan? Zuen baimanarekin. Non jarri, non ez dut zari zuek. Ah, bai, goekalen. Jarriko mesedez? Bueno, mesedez, irudi batzu. Ez, irudi batzu. Goekalena. Mesedez bai. Ah, baina hori ni... Ánimo. Itxo, itxo, join zu, osea... Bai, bonaria. Justizia puru batean da jarri mirenenak, eh? Bai, bai. Tesa da dibidez, osea, que guapa. Pasada. Eske pasada bat, beste bat. Horrazkeran asko betuzu. Miren! Baina arro. Bai, bai, arro gauz. Oso arro gauz egia da. Karo, monji zinen ez da? Mojan itzan? Ze lan, eh? Ze interpretazio lan! Lazerra zankio, estero itxen unian ere pieza kutxuna, beste rollo badala, mojatik horrea pasatzea. Beitu, beitu, beitu! Ez que grazia hundia iten dozte. Bueno, oso ondo, jazta, konoratu dago. Ba, boinkaren ezagutu zineten? Horrik hasi genuen, nik horrik hasi nuzatzen, kamara baten aurrian egotea. Nola funtzionatzen duen plato batean lan itxiak, zeinei entzumer jozun zeinei ez, eta nire hortaz jabetu nintzen lehenengo pelikula inunean, Lasa eta Zabalako zatxiki bat, esan nuen, ei, hoen bakite hemen nola funtzionatzen da, eta nola iten den lan, asike. Bai, eta horra iten dugu berba ere obran, esaten dugu, pertsonak zehoz egaitik ezagutzen gara, eta batzutan badirudi ezagutzen gara beste bizitza batetik, batez ere mirenek esaten dago hori. Bai, ni mistika gara. Eta orduan, ekartzen dugu egia da, gu goenkalen ezagutu ginela, ze goenkalen ezagutu ginen. Ala da. Eta orduan, esten gara, goenkaleri buruz buelta asko ematen ez da, derrepende, eta oso polita da, polita da, polita da. Gurinako gu ematen digu. Naiz eta guk sorkuntza eta motivazioak igual oso desberdinak euki ezta, eta ez goenkale baten, baina han ezagutu ginen, eta gainera, oin esan dugu, pozik bueltako gineateke, holako, bueno, ez, telebiztara, eta... Telebiztan arrobia egitera, bai, bai. Telebiztan fikzioa egitera. Sekulako arrobia gonzalako, eta telebiztan fikzioa etorriko da. Etorriko da, ez? Komentzitutan hau bai, etorri behar da, gure izateko arrazoietako bat hori izan behar, litzatekelako gainera. Eta gure hizkuntzan trebatu eta sendotu eta hori dena egin. Esaten gabiltzena, sorkuntza lanien aurrera, hau da helburua. Elburuetako bat, bai. Da beti... Da bidea, desde luego, ez da? Bai, gutzako, bai. Netzako beti da, helduleku bat ez dutela benere bizitza imaginatzen hori gabe. Egin ditzakezu audiovisualak, zinema, telebista, ez dakit, baina beti zure etxeko... Ez dakit, netzako sorkuntzazkenean da, pintorea daukan bezala bere zera, ez? Bere lan personala, bere blog txiki hori. Hori ez dute imaginatzen hori gabe, nire aktore bidea. Beste guztia, datorren nien, opari modu nartzen dalako, ez dakit ze pelikuletan parte hartu, orain ekastin bat itxezu Madrilean, da sekulako pelikula baten parte hartzezu, oparia kristona, bizi hori, ikusi nora datorren, baina esaten gabiltzena zure oinarri eta zure teatrero espiritu hori mantendu ez deneko? Mantendu eta gainera, eske behar izan, orain urtaraien hasi ginenetik goien prebiotik eta goiak eta dana pasau zanien, geneuzkan, oin egon gara pasan aste buruen edo Donostian bi emanaldi egiten heriotza bikoitzanak, goraino betetan zokia,
eta zan behar izan bat, eta Mirenekin berbetan telefonoz, eta esaten gendun biok, eske, bier dugu, honetara bueltau. Ze beste mila gauza inzainkez, gorputzak eskatuko dutzula, eta nire kasuan buruak ere bai. Oltzara joti, eh? Bai, bai, juti, eta... Nire ere bai, eska. Solo cuerpo. Mireneko oso presente dut, gorputza, solo cuerpo, sin cabeza, buruarik. Baina egia da, eske buruak edo gorputzak edo bihotzak edo dana dalako, baina eskatzen duzku, horra, eta arrisku horretan ikuste gure burua dela holtza baten gainien zauzenien, ezta, eta nik esaten dut, bardin da. Kontatzen zehoze kontatu nahi dezuna gainera, eta zalantzatu jartzen hor, orduan hori beteta badaukazu, hortik etorriko da gauza gehigarri guztiak dala pelikula bat, edo dala beste antzerki obra bat, zuk ez dozuna sortuko, eta igual zuk holan eingo esendukeena, ba jasotzen duzu plus bat moduan. Ez da, jo, oinauen biot, eta ez, eia, bazauza zebeteta, eta zeu zer ikasten da beti da nien, ez da? Orduan, baina bai, nik uste dut beti ukingo dugula, lurra hau. Ba, esentzia urbildu, eta bat ematek errizen ikusten dut hori hotza bikoitza edo inguruen urbildu esentzia hau dalako, eta jolasa azkenien gure artien hau dalako. Kontu zendeko zagardoi, egunen batean zegoaz maite minduko nahi. Oso urbildu hau, oso urbildu hau, kontuz. Urrengo proiektua zetortena zenien, ba, despada kristalua jarretu gu. Kontuz maite minduko nahi, eta miren gaztainak antzerki zeinguratute. Proiektu epe laburrera. Bai, hortxe, bai, bai, bai. Bueno, entxe bertan zaiz, esan, egia esan, abertzea dakar. Baina bai, bagabiltza gauza batzukin eskuartean, orain aipatu ezin direnak orain dikan, baina bai, badago mugimendua, handik eta hemendik eta ni oso kondenago. Eta badaukagu gainera mugimendu komunen bat ere bai. Bai. Horraino bakarrik esan aldugu. Asko berotzen gaituena baita ere. Bai, asko berotzen gaituena. Bai, torriko, zaretetan jakingo dugu, handik zabalik ditugu. Oguen, oe bat jarri urrengorako. Bai. Bai, oe baten, irurok hon baten. Lasaieneko. Irurok sofa baten, oe baten. Onto egongo ginen. Bai. Esango txotia gauzatxuet. Euskal Herriko aktore onenetakoak izango zarete bai bat, eta bai bestie, orduen plazer bat. Zuen barri izatea. Kurrikulumien jarriko? Bajarri, bajarri. Plazer bat da miren gaztaina ganeko zagardoi. Eta gainera jatorrak eta ainondo, tain betikuek. Azten zarete nien holan, ja, pelikulek eta egiten, ja, nazioarte maian, batzuk aztu egiten diretazuek ez. Miren eteneko, plazer bat. Berdin.